Ariketa honetan berriz zirkuito sekuentzial baten analisia eskatzen digute. Zirkuitoenen bere egoera diagrama osoa burutzea eskatzen digute. Gauza berria hemen hauxe izango zen. Alde batetik hemen erlojuak daude berakako momentuan aktibatzen direla, ikusten dugu. Beste gauza berri bat da, sarrera bat daukagula sekuentzia kontrolatzeko, pixa sarrera honek eragin behar du sekuentzia alde batera edo bestera ezberdina izatea. Eta gainera, egoeren arabera eta sarreren arabera hemen badaukagu beste irtera bat. Beraz, ariketa honetan daukagu analisia, sarrera bat eta irtera bat duen zirkuito sekuentzial batena. Prozesua betiko izan behar da. Hau oso mekanikoa izan behar da. Betiko urratsa jarraitu behar ditugu. Jotataka guztien zitazio adierazpenak atera behar ditugu, egia taulagin, urrengo egoerak, bertan ere jarriko ditugu sarrerak eta irteerak, eta egoera diagrama atera. Nik ere, nahiz eta beraiek bakarrik egoera diagrama eskatu, nik ere denbora diagrama bat egin behar du isa arabera. Bale? Azterteko ikusteko nola aztertu dezakegun sarrera bat daukagunean horrelako zirkuito bat. Orduan, hasi gaitezen, esan bezala, lehendabiziko urratsa beti bezala, da flip-flopen sarreren eszitazio adierazpenak edo egia taula hauen adierazpenak ateratzea. Jota bat, jarri itzagun, jota bat, zer da adibidez, jota bat, ia, ikusi ezagun. Jota bat, ikustazue, da, x marra daukagu hemen, hemen zer daukagu, ja, hau dator kubitik, hau da kubi, beste, hau da kubat marra, beraz hemen, kubi, and kubat marra daukagu. Beraz, jota bat izan behar da, x marra, hor, kubi, kubat marra. Kubi, and kubat marra. K bat, lehendabiziko flip-flop horren, K sarrera. Ia, K bat da, hau erraxau izan behar da, zuzenean da X marrara. Bale, orain beste flip-floparenak. Jota bi zer izango zen, ia, jota bi, hau ere, zuzenean isara. Jota bi da isa. Eta K bi, zein da? K bi da, ere bai, ez, hau da gonetatuta, kubira. Kubi. Baditugu hemen sarrera guztiek, egoera eta sarreraren arabera. Hemen irtera badaukagunez ere, jarri ezagun hemen irtera horren adierazpena. Zeren hau ere sartu behar dugu egia taulan. Eta ia hemen ant bat daukagu, hemen onutza isa elegatzen da, onutza kubi marra, eta onutza kubat. Beraz, zeta izan behar da, guzti hauen handera egita. Bisa, bider kubi marra, bider kubat. Horrela ez da? Venga, bai. Eta ordenarre horrelaxe. Lehendabiziko urratsa egin dugu. Lehendabiziko urratsa eszitazio adierazpenak ateratzea. Urrengoa da, hauek denak egia taulan sartzea. Jarri behar ditugu egoerak eta isak sarrera bezala, eta jota eta hoiek irtera bezala. Bigarren urratsa egin dezagun. Ia. Tarako hartu behar dut egia taula hau. Eta hemen jarri beharko ditugu egoerak eta sarrerak. Eta sarrera beti jarri behar dugu lehendabizikoa, garrantzitsuna. Ados, eta hemen flip-flopen kubi eta kubat irteerak. Hauxe izango zen. Eta gero zer jarri behar ditugu hemen? Flip-flopen sarrerak. Lau sarrerak. Horrexe, txukun hau izateko. Zakargi izateko. Eta hemen jarri gut, ez berdintuko ditut, ez benga. Zer itzen behar dugu hemen? Honen sarrerak, jota bi. Bi, eta honen bere sarrerak, eta bat, eta pixkat hemen ezberdintuko ditut. Horrelaxe, listo. Eta hemen nutza sartu behar ditugu adierazpen hauek. Orain horrelaxe baldin gaude, egoera, ni nagoen egoera horrek nola ipintzen ditu hemen sarrerak, ikusi ez dagoen. Venga, jota bi da isa. Jota bi da isa, beraz, 0, 0, 0, 0, eta bat hemen. Bale, K2 da Q2. Hemen 0, 0, bat, 0, 0, bat, 0, 0, bat, 0, 0, bat. Listo. Jota bat. Venga, jota bat da bat, isa denean 0. Guzti hauetan, hau da bat. Bat. Eta ere bai, Q2 denean bat, eta hau denean 0. Hemen, bat 0. Ja, batera dago, eta hau ere bai, batera. Bestinekoak, 0. Hoxe izango zen jota baten, adierazpena sartuta egiatagoen. Eta K bat
da isa marra. Hemen, hau alderaztuta orduen, bat, eta hemen 0, 0, 0, 0. Listo, sartu ditugu. Egoera eta sarrera hauek ipintzen dituzte sarrerak horrelaxe, beraz, erlojua ailegatzen denean, ailegatzen dela berakako momentuan, hori horrengoz ez dauka garrantzirik, zer agina izan behar du, egoeran zer egin behar du flip-flop bakoitzak, kubitako bat, ze egoerara joan behar da, horrengoan, baldin baditugu sarrera horiek. Ikusi dezagun banan. Adibidez, kubi dago 0an, sarrera dago 0an, eta bere sarrerak baldin badaude 0-0, egin behar duena da egoera hori mantendu. Listo. 0an baldin badago 0-0, sarrerak mantendu. Jotataka flip-flopen egiatu ala ere jarriko dut, gauzak gogoratzeko. Hemen egoera guztiak baldin baditugu. Hau egiten du, 0-0 baldin badaude sarrerak, egoera mantentzen du. 0 bat da reset bat egitea bezala, bat 0 set bat egitea bezala, eta hau alderanztu egiten du. Beraz, egoera hoetan genden, 0-0 mantentzen du 0 hau. Hemen, batera daude, baina 0ra jartzen dut. Beraz, 0 eta 0. Hemen, honek set bat egiten du. Batera jartzen du, axola gabe, nola dagoen. Beraz, bat jarri behar dut. Eta hemen, honek barkatu, hemen, bat honek egiten duena da alderanztu. Orduen, kubi baldin badago batera alderanzten du 0a, eta kubi baldin badago batera alderanztu du 0a. Hau izango zen, kubiren urrengo egoera. Kubat, ia, dago 0 eta sarrerak daude bat. Beraz, alderanztu. Bera, hemen daude batera, rato guztian, beraz alderanztu behar dugu kubat. Hau bihurtu behar du 0an, hau batan, eta hau 0an. Berriz, hemen begira, egoera guzti bi hauetan mantendu behar du 0a 0an eta bata batan. Eta honek egin behar du set bat, beraz 0 hori bihurtu behar du batean, eta honek mantendu behar du bat hori. Hau izango ziren urrengo goerak. Eta bertan ere sartu behar dugu irtera. Adoz, irtera zeta. Eta zerta izan behar da bat, sarrerak direnean, bat, 0, bat. Bat, 0, bat, hemen, bostenean, hemen txe. Bat, 0, bat, batera hemen. Bestenekotan 0. Horra esan eta, kubi, marra, eta kubat, bale. 0 eta 0, orduen da bakarrik bat. Listo. Badaukagu, egia taula, hau da, geroko egoera. Beraz, hemen ikusi ezagutu zer egin behar duen. Urrengo urratsa izan behar da, hau izango zen, hirugarren urratsa, egia taula egin, hauek, bigarrena eta hirugarrena, eta horrein, egoera diagrama egin behar. Laugarren urratsan, egoera diagrama sarrera den arabera. Ia, egoera guztia jarri beharko ditugu. Zen badaude, bi flip-flopekin, bi bakarrik. 0, 0 egoera, 0, bat egoera, bat 0 egoera, eta bat egoera. Gautza da, sarrera bat daukagunez, bi gezi atera behar direla egoera bakoitzetik. Adibidez, begira. 0-0 egoera baldin banago, eta sarrera baldin bada 0, banoa 0 batera. Hau daukat, sarrera denean 0, isa denean 0. Venga, horrein jarraituko digu, 0 batean baldin banago, eta sarrera baldin banago 0, banoa 0-0ra bueltatzen nahi. Beraz, begiratzazue, ise 0 den bitartean, 0 eta 0 azten banaiz, hor egon behar naiz. 0-0, 0 bat, 0-0, 0 bat. Bestineko aukerak ikusiko ditugu, ja, bat 0 baldin banago, eta 0 sartzen bada, banoa 0 batera. Bat 0 baldin banago, 0 batera. Gauza da, 0-0 azten bagia, sekuentzia honetan gelditu berga, eta hau ez dugu erabiliko. Hala ere begiratuko dut, bat egoerakoa, eta baldin bada 0, banoa 0-0. Hemen txe, sekuentziarik ez daukagu, honek hauek ez dira jarraitzen beste ziklo batean, beraz, nik uste hausia egingo zuela honek. Goazen horrein ikustea, sarrera denean bat. Hasierako egoeran baldin banago, 0 eta 0, eta bat sartzen baldin bada, banoa bira. Honik, hemendik banoa bira, isa baldin bada bat. Vale. Bitik, isa baldin bada bat, bitik noa batera. Hemendik. Batera, isa denean bat. Eta batetik, 0 batetik, noa irura. Hemendik noa irura, isa denean bat. Eta irutik, isa denean bat, noa 0 batera. Onutza. Hau denean bat. Orduan, honek egin behar duen sekuentzia, bat denean, hemendik. Onutza, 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 eta gero jarraitzen duz beste sekuentzia hau egiten 0tik pasatu beharren, 0tik pasatu gabe berriz. Hau izango zen, egoera diagrama. Egin dugu, zirkuito honetan eskatzen dutena. Jarri dezakegu irtera. Irtera zeta jartzen da, kasu hauetan. Zeta dago sarrera eta egoeren menpe. Beraz, hau izango zen mili makina bat.
Orduen mili egoera hauetan irteera jartzen ditugu geziaren gainean. Mur izango balitz hemen barruan. Orduan jarri izan, zeta noiz da bat? Zeta da bat, 0 bat egoeran dagoenean, hemen, eta bat sartzen denean. Ez, barkatu, 0 bat egoeran dagoenean, hemen, 0 bat dagoenean, eta bat sartzen denean. Orduen, 0 bat dagoenean eta bat sartzen bada, zeta batera jartzen dugu. Besteneko kasu guztietan, zeta da 0. Hau izango zen egoera diagrama osoa irtea jarrita. Listo, hau da eskatzen duten. Horrein egin behar dudana da, denbora diagrama bat. Denbora diagrama bat ikusteko nola aztertu dezakegun, hau, mentxe, potolo, mentxe ondo. Eta finkatu behar dut. Arrazorik izateko ezabatzerakoan eta bar. Zeleka. Bale, zeleka aldaketak beherentzeko momentutan. Jarri ditut marrak, baina aztertu beharko dugu edo jakin beharko dugu. Bale, orain egin behar dudana da, sekuentzia ezberdina da sarreraren arabera. Hau da, sarrera mantentzen den bitartean 0, hemen egon behar da, tak. Eta baldin bada bat, beste bat egin behar. Beraz, zirkuitu hauek aztertzeko egin behar duguna da, lehen da bizi, hemen sarrera jarri, kasu honetan, itxa dela, eta hemen ikusi dudan ez 0 denean bi sekuentzia egiten duela, nahikoa izango zen adibidez, mantentzea isa 0, lau periodo. Ja, jarri izagu. Bat, bi, hiru, eta lau. Bueltatzeko 0ra, Esko da 0, bale. Eta gero jarri behar dugu batera. Batera jarri behar dugu hemen, adibidez. Eta mantzen dugu dugu batera. Hau sarrera denez edo zein momentuan aldatu daiteke. Eta horrein ikusi ditzagun egoerak. Egoerak direla Q bat eta Q2. Suposatu dezagun hasieran 0 eta 0 hasten direla. 0, honutzaino, aldatu behar direla. Eta zer gertatu behar zaio, isa 0 den bitartean, 0-0tik pasatu behar da, 0 batera. 0 pasatu behar da, 0 bat. Ba 0 batetik nola pasatu behar da, isa 0 den bitartean, 0-0ra, berdinera. 0-0tik nola pasatu behar da? 0 batera. Hor egon behar da, sekuentzia horretan egon behar da, rato guztian, honutzaino. Lau beti 0. Lau beti 0. Ja, txuko nago. 0 bat. Eta hemen berdina, 0-0ra. Noraino, honutzaino. 0, 0, 0. Hor egon behar da, 0 bat, 0 bat, 0. Eta orain, isa batera jarri zaigu. Hemen isa batera jarri zaigu, beraz orain, begira. Puntu honetan gaude. Gaude 0-0 egoeran, hemen. Eta orain, isa da bat. Eta nora joan behar geha? Pues begira, hemendik, isa baldin bada bat, nua bat 0ra. Bat 0ra, dala, bat hemen. Bat entzen dara horretzaino, eta hau 0. Bat 0. Hemen, zer daukagu? Bat 0 egoeran nago, bat 0 egoeran nago, eta isa jarritzen du bat izaten. Eta fasatu behar nahiz, 0 batera. Fasatu behar nahiz, 0, 0 batera. Bale, 0 batean nago, eta isa jarritzen du izaten bat, hemen txinago orain, orduen orain hemendik joan behar naiz, bat batera, ikusten dute. Bat. Eta bat batetik, isa den bat den bitartean, egoera dela, pasatzen naiz, 0 batera. 0 batera. Izango zara, honen berdina. Eta hortik berriz, bat den bitartean, bat batera, eta hortik, bai ez, eta hortik 0 batera, bat batera, eta horrein 0 bat, hemen, 0 bat. Hau izango zen, egoera diagrama aztertuta sarrera batekin. Irtera jarri dezakegu, irtera, zeta. Hau izan behar da bakarrik, bat nagoenean 0 bat egoeran, eta bat sartzen dugunean. Hemen, 0 bat egoeran, eta bat daukagunean, eta hemen. Beraz, horretzaino 0, hemen batera jarri bezaigu, zein dago egoera horretan, eta bat daukagu, eta hemen,
Eta hemen berriz. Hoxe da gertatu behar dena. Bat, bat. Ados. Hoxe izango zen. Ariketa honen, prozesu mekaniko guztia denbora diagrama ailegatu arte. Aurrera.